Egunon, hirugarren praktikarekin hasiko gara, bai? Orduan, bueno, zuen aurrean pieza dukiko dezue planoan, eta hiru bistak ikusten ditugu. Aurreko bista, goiko bista eta alboko bista. Orduan, aurreko bistarekin, o, aurreko bistaren atal batekin hasiko gara, ikusten ditugu kotak e, nahiko txikiak direla, bai? Orduan, egingo deguna da, ba, eskala bat aplikatu, eta bidearan egingo dugu, ba, pixka bat e, marrazkia handiagoa ikusteko. Baina norbaitek e, bertako kotekin egin nahi badu, ba ez du ezta da ere arazorik izango. Oso ondo, hasiko gera beti bezala esketx batekin, bi dimentsioetan, eta hartuko dugu aurreko bizta, front deitzen dena. Orain hemen klikatuko dugu, bai, marrazteko. Gogoratu beti oinarria, e, ba... Kokatu aduki bardetela nere Nere esketxo honetan, bale? nire bidimentxeoko e, marrazki honetan. Ba, marrekin hasiko gara, horretarako, hartuko dugu marra bat, bai, eta esango diogu, dimentsuak lau koma ma berrogeita bat koma bibigu dugu, bale? berrogeita bat koma biko e, marra bat egingo dugu, bale? badokagu, badaukagu, ondoren, Horrelako zerbait izango da, Horrelako zerbait. Horrelako zerbait. Bai, gutxo gora bera egiten dugu, ta orain kotak jarriko ditugu. Bai, eta kotak jartzen ditugunean, ba, neurri, dagokion neurria emango diogu marazkiari. Ba, lemen ikusten dugu azdelan vertikala atera. Baina orain kostrein ekin esango diogu gogoratu ba, hau vertikala dela. Bale, eta orain bai. Orduan, neurri hau, zen izango da? Ba, neurri izango da berrogeita bat koma bi. Oso ondo. ondoren altuera zenbatekoa izango da? Ba, altuera izango bat, ba, berrogeita bat koma Altuera zenbatekoa izango da? Altuera izango da berrogeita batekoa. Bai, Honek ez dit aldatu, orduan guazen jartzea, berro eta bat, koma bi, abertzea arazo. Berro guazen esatea, punto. Bale, punto, koma erabiltzen dari nintzen, kontu zorrekin, bale? Punto erabili bar dugu. Amartarrak jartzeko, bale, hemengo neurri hau, berak esaten dit, hemenikan onea, direla, hogeita bi, punto bost. Vale. Eta orain, hasiko gera ere konstreinak erabiltzen. Bale, orduan esango diogu adibidez, marra hau eta marra hau berdinak direla. Bale, orduan orain bai, erdi. orain neurri berdina edukiko dute. Bale? Eta printzipioz e, badegu ere eman dezakegu, hori ere gero egin dezakegu operazioan de redondeo do filet e, ikonoarekin, baina hemen ere egin dezakegu vale, zenbatekoa da ba behatzi koma bosteko Bale, hemen behatzi koma lau barkatu behatzi punto laueko erradioa dauka eta hemen ere behatzi koma lau hemen honea behatzi koma lau osondo, vale eta orduan altuera hori falta zait jarriko diet hemen ikan honea girela 12,5 12.5 Ba orain nahiko ondo dago, vale, egin dezakena da baitaren mugitu, ero esango dio dana, vale. Hemendikan punt erdira ehartzen duen edo erdira, bai ez badu hartzen, nola egin dezaket? Egin dezaket erdialdean, Hor erdialdean marra basortu, bale, eta marra hau izango da de construcción. Vale, horrela, pero luzatu dezake, baina orain esango dio da nada, ba, punto netatik honea kota izango dela 0. Vale, eta hor ja daukat ikusten dezuen nire oinarria, vale, bai, origen de coordenadas daukat justo erdialdean. Ba, oso ondo. Le lengo atalau egina dago. Zer egingo dut orain? ba emango diot beti bezala sakonera. Bale, iru pasako naiz. Orduan, klikatzen dut, esango diogu blind beharrean simetrikoa dela, bale? eta zen bat daukat alde batera eta bestera, ba hogeita sei, bale? Hogeita sei dauzkat, orduan, hemen hogeita sei izango dira. Ba, oso ondo. Ze falta zait? Ikusten dut, e, zulo bat daukala, bale? Ba, ingo detena, zulo bat eta gero simetria erabiliko dugu. Bale, nun dauka zuloa? Esango diot, esketx, ingo dugu hemen, pareta honetan. Bale? Pareta honetan zuloa ingo det. Horain dimentsua jarriko dizkiot. Bale? Oazen, erabili hau ikusteko, hobeto ikusteko. Algoko bizta, Eta hemen esango diotzen, bateko dimentsioa dauzka amar. Bale, bide erra amar egiten ari naiz. Eta nunko katua dago. E, bale, kontu zeren, ere filet edo redondeo egita, eh? baina nunko katua dago. Ba, hemen vale? puntu honetatik honea amairu distantzia dago. Eartzen duen, vale? hor hartu du, amairu milimetroko distantzia dago. Osondo, Bale, hor, esaten ari, esaten ari zait, e, arazo bat daukatela kotekin. Bale? Hemen, erdialdean hartu dit, orduan, hau, borratu bar diot. Bale? Orain, ondo dago. Zeren berak, egin dit, zuloa, justo erdialdean. Bale? Nei gabe klikatu diot, baino ez dago erdialdean, dago amairura. Gorriz jartzen denean, esketxa, bedo marrazkia, esan nahi du, kotekin arazo bat dagoela vale? bat sortu da horkotekin eta esaten du da amairu milimetro ora e, eskinatik eta erdialdean jarri. Vale? Konflikto bat dago. Vale? Bat zuloa dagoeneko egina dago. Eta orain, estrude dekin emango dioguna da, ba, kendu. Vale? Orduan, remove emango diogu. Eta esango diogu, ba, egiteko blind beharrean, up to face, eta aurpegi oneraino nio egitea. Orduan, bai, leku batetik bestera, pasako da, pasantea izango da, bale? Zeharkatuko du gorputza, bai, zulo hori. Bale? Zer gehiago egin behar dut? Bara uzkat, redonde bak, bale? Edo, ditzen direnak, filet, hemen, hemen goikonoa. Orduan, filet eman godi eta hartuko ditut, ertzauek. Bale, hau ertzau, ertzau, vale, zede, aukeratuko ditut ertzau baita ere, eta geritzen zaidana, hemen atzek dagoena, vale, eta ertzau. Vale. Zenbat izango da hauen erradia, ba, amairuko erradia izango dute, amairu eman diot vale. eta ikusten ez duen ez, vale, boro biltasuna, vale, redondeo edo filet delakoak, Egin dizkit. Vale. Pizaiaia bukatua dago, orain azkenik gelitzen zait ba hemen zilindrotxo hori sortzea, horretarako esketx berri bat sortuko dut, eta honetan emango diot, eta esango diot begira. Hemen justu daukat, bai, tope, emango diot, eaz, hor daukat, bale, hartuko dut, egingo dut, sortuko dut, zenbat dauka Zilindro horrek Bale, diametroa dauka, orduan hemen aukeratuko diot. Kota. Ta izu zu Badaki hor justo. Bai, origena edo. Oinarria daukadala. Bale, orduan zentro berdina daukate. Eta hemen ikan egingo detena da estruzionatu. Bale. E, zenbat, hogeita mabi. Gorantz, hogeita mabi. Orduan hemen esango diot esketxapa esketxa sortua dago barkatu eta hemen esango diota taizu zuk 32ko altuera izango duzu. hogeita ko altuera izango duzu. Oso Azkenik txaflan bat dago hemen ertzonetan orduan txanfer edo txaflan emango diot ertzonetan eta zenbateko txaflan izango da? Ama 45 gradura, vale? por defecto beti dago berrogeita bost gradutan. Vale? Equal distance da e, berrogeita bost gradutan egoteko. Osea, x eta y, bai, distantzia berdina da. Hori da berrogeita bost gradu izatea. Eta dagoeneko, ba, pieza, vale? Hemen daukat aurreko bista, goiko bista eta alboko bista. Vale? Pieza sortua dago dagoeneko. Vale, me da el caso de eh? esta pieza guiñada, ¿no? Oh. Voy a hacer un rengo ahora.